Apakaixo, bueno, beste jolas berri batekin gatoz. Jolas honen izena Asmatu abestia da. Eta jolasteko 2 pertsona gutxienez behar die. Bueno, parte hartzaile bakoitzak aukera beharko du abesti bat eta tararea egin beharko die bestei. Orduan bestek, asmo egin beharko du zein dan tarareatzen nahi dan abestia. Baino zailtasun txiki batekin. Abestendonak aurikular edo kasko batzuk edukiko ditu jantzita, orduan bera abestia tarareatzen hasiko da, baino bitarten aurikular edo kaskotatik beste abesti guztiz ezberdin eta potente bat entzuten egongo da, adibidez heavy bat edola. Beha pixkan nasteko. Orduan aurikular edo kaskotatik entzuten nahian abestiai, maiozue kaina pixkat, eman volumena, eta jazte pasatzen da. Adibide batzuk ikusi nahi, hortxe. Ni hasiko naiz, Na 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 Machismo en contra, Bai, claro, bai. Bai, claro, Gasnodo. Ojo y faro. Bueno, nire proposamena da amets harrapatzaile bat itea, eta hortako beharko den materiala izango da biari, kolore desberdinetako, eta kartoi zati bat. Hasiko da kartoiei olako forma bat ematen, eta ari batekin bitako edozeinekin biltzen. Hola. Horingo deu kartoia desagertu arte. Hola gau arte. Hola daukune, beste ariakin, lehenengo korapilo bat ingo dio, berez askatzeko. Hasiko gea. Pasako deu, atzetikan, aurretikan, eta hor sortu duen zulotikan barrua. Eta hor, estirau. Hola gau arte. Berrize berdina. Atzetikan, aurretikan eta zulotikan barrua. Eta hola jarraituko dugu buelta guztia. Behin buelta guztia eman dionen, berdina ingo dugu, baina kanpoko borobil granatetik izan ordez, borobil berdetikan. Orduan, sartuko dugu zulo ontatikan, eta zulotikan barrua. Eta hemen berdina. Barrua, eta hortik barrua. Estira egin behar dugu pixkat, bestela forma ez da hartuko. Eta hola jarraituz borobil guztin, gure emaitza izango da amets harrapalaria. Eta espero eta asko guztu bizana. Aio! Kaixo, hola. Oingo joku hontan, ingo deu, nahaztuko ditugu erritma eta memoria. Orduan, joku honen helburua da egitea, errima duten hitzen kate bat. Ingo deu ja adibidea zuek ulertzeko. Orduan, ni hasiko naiz adibidez bizikleta ditzakin. Ni jarraitu baren, bizikleta eta samarrez berria, bizikleta, karpeta. Vale, eta bizikleta, karpeta, eta nik esaten dutena hain da txapelketa. Bizikleta, karpeta, txapelketa, eskopeta. Bizikleta, karpeta, txapelketa, eskopeta, eta buelta. Bueno, bai, eta bizikleta,
Bizikleta, eta hola gaizkin artea direz, nera gaizkin dutela, bizikleta, karpeta, bueno, hori, akatsa egiten donak edo gaizkiten donak, galtzen du, eta berriro hasi bardakatea beste herrima batekin, hori da. Espero du ondo pasatzea. Agur! Gaur proposatuko izue beste erronka bat komuneko papaiak egiteko. Kaixo, orain asmakizunetara pasako gea. Lehenengo aurreko bideoko asmakizuna berriro irakurri eta erantzuna emango dizuet. Beraz, ordua. Azokan erosi ditut, ederrak ziren uste. Etxera iristean baina, utzi dinauten egar. Eta erantzuna... Tipula da. Seguro zuetako asko asmatu bezuela. Eta orain, bideo honetako asmakizuna kontatuko dizuet. Beraz, adi entzun. Zizta egiten badizuet oso da mingarria. Baina egiten dut ere askoren gozagarria. Berriro esango dut. Zizta egiten badizuet oso da mingarria. Baina egiten dut ere askoren gozagarria. Gazpi, gogoratzen zate, asmakizun honetaz. Baina erantzuna esango dizuet, eta erantzuna da, lau hauetatik ze koloretako txapela dakin bakarra, hau dala. Zergatik. Lurperatzaiek ez du inoiz, ez da momentu baten denbora limite bat jarri. Beraz, honek eta honek kolore laranja eukiko balute, hirugarren honek badakitxuria daukela. Baina ez da hola. Orduan, honek ikusita hemen bi kolore diferente daukela, ez daki ze koloretako txapela dauken. Baina honek, denbora bat pasata gero ikusita bere atzekok ez dola esaten ze kolore dauken, honek badaki bere aurrekoaren kontrako kolorea daukela. Hoxe, zandana! Espero eta asmago izatea, eta... oain beste joku bat, beste asmakizun bat esango dizuet. Datorren asmakizun hontan, behar ditugu lau boligrafo eta objektu bat. Lau boligrafo edo lau palillo, rotuladorek, nahi dezuena. Eta objektu bat, izan daik edo zer bat, borragoma bat, o nahi dezuena, boligrafon tapa bat igual dio. Orduan, kasu hontan boligrafokin, ingo dugu. Kopa formako irudi bat, horrela, eta objektua geratu behar da kopa horren barrun. Oain, bi boligrafo mugituta, lortu behar dezue kopa berdin bat eitea, baino objektua geratu behar da kopa horretatik kanpo. Bale? Animo, sego zaizte, eta, aurrengo bideon erantzuna emango dizuet. Animo! Eta hau izan da dana, espero dugu gustatu izana, proposamen bat daukau zuentzat, bai aurreko bideon eta bideo hontan, eta aurrengo bideotan, ingo ditugun eskulanak, erronkak, marraztik eta guzti horiek, aditu zue bihali hemen jarritako korreo hontara, eta gero guk jasotako guzti horiekin bideo bat ingo dugu. Eta ber nola geratzen da, bale? Hala, animo, agur!